Bueno, arratsaldeon, ez genekin San Peleotan zehatako zan, eukituko nahi beste oztopo da aurreritzekin. Ez jakintasunetik pasagea irribarrea, dana zuek, danon artian indeun lanagatikan. Eta San Pelaioak herriak inditu eta herriak bizi izan ditu. Eta Txosnagunia herriko gune parekide aldarrikatzaile ireki eta respetuzkoena izan da. Zerrenda luzia aipatu beharko genuke parte hartzaile guztiak izendatzeko, hasi alprojakin, patxaranga, herriko eragileak, musikariak, antolatzen jardundian kuadrilak, txistulaiak, hainbat herrialdetako aperitifak eskaini dizkiguenak, auzo elkartiak, atxikimendu eman diguena, dantzariak eta noski, bertan parte hartu dezuen jende guztiak. Azkenian hainbeste laguntza jaso deu, ez dakigu nola eskertu. Gurekin jaien partetik mila esker danoi, festetan parte hartu dezuen danoi eta festak izatia albidetu dezuen danoi. Festetik, udalakin harremanetan jarraitze deu, Txosnaguneko azpiegitura, baimenak eta barren inguruan hitzaiten. Euskal Jaitan ateatako baimenian aurreko urtetikan ordu murrizketa jasoitugu eta guri iritsi zaigu Euskal Jaitan Txosnagunia gune garrantzitsua da biharrezkoa dela. Eta horregatik, eskertze udaletxiak azpiegiturak erraztia, nahiz eta alderdi batzuk Txosna guztiz debekatzea nahi duen. Halare, badazka oraindikan udala egiteko hainbat eskaera. Azteko, fiantzak, Txosnako 200 euro izan biharrian, gune guztiagatik 200 euroko fiantza bakarra izatea eskatze deu. Ordutegiak eta dezibelioak gurekin hitzeitia eta adostia eskatze deu. Ze Txosnagunian hartze dian erabakian parte izan nahi deu. Eta ez deu behaiek erabakitze duena jasan nahi. Ze guztia gu gabe erabakitze du eta oso jarrera inposatzailea iritsi zaigu. Eta Euskal Jaiak badatoz, artenguak ebai, eta gogotsu jarraitze deu eta 3 egunetako egitaraua prestatu deu. Herritar guztiak gonbidatzen zaituztegu ekintzetan parte hartzea eta ohiko moduan Euskal Jai herrikoiak da parte hartzaileak itea. Eta guain inizek egitaraua azaldeko digu. Arratsaldeon. Azteko iraiak 2an, ostiralian 8 presoan aldeko trikikalejira izangoa, eguzki paretik hasita eta Txosnagunera arte, eta ondoren Txosnagunian irekiera izangoa. Gero 9 aldean, Txosnetan afaipaxara bat egongoa, sardina jana barrikotiakin. Eta jarraian, Zarauzko hainbat taldeen kontzertuak egongo, haue dira taldeak. Ezereza, Dirta, Eskasti, Inorrez, eta The Zuk Boy and the Plug River Kids. Gero, iraiak 5an, larunbata, hau da, Euskararen egunean, egunez, gurekin jaiek bat iteu AEK eta Euskal Herrian Euskarazek antolatutako egitarauakin eta egitarau hortan parte hartzeko deialdia iteu. Eta gero, gauian, Txosnagunean, 11-etatik aurrea, Usain berbena taldean eskutikan kontzertua egongoa. Gero, iraiak 9an, asteazkena, hau da, Euskal Jai egunean, Txosnagunia 12 aldea irikikoa, eta bazkal ordua baino lehen jolasak egongoia, sagardo apurketa, irrintzileiaketa eta txapel jaurtiketa. Ondoren, arratsaldean 7an, manifestazioa egongoa musika plazatikan Txosneta bitartean, eten itotzen zaituen soka Lemapian, eta gauian azkenik 11etan kontzertua egongoa Lake Terromei taldean eskutikan. Eta hoxe, parte hartzeko eta eskerrik asko.